Arratsaldeon denoi, ikusten ari zarete, gaurkoan ere ez da saio arrunta, nire atzekaldean duzuen ibai hau Ebro ibaia da, eta atzo zubi hau bera zeharkatu zuen korrikak. Galdetuko duzue non gauden, baina oraintxe bertan jakingo duzue non gauden, zehazki Tuteran gaude, Nafarroa hegoaldean. Bakizue Tuteran bi klub ditugula, alde batetik Union Tutera, atzo esaterako korrikan parte hartu zuen kluba, etorkizun batean akaso gertuagotik ezagutzeko aukera izango dugu, baina gaurkoan Tuterako beste kluba ezagutuko dugu eta aprobetxatuko dugu besteak beste Tudelano Amore Beta partida ikusteko. Beraz, goazen Tutera ezagutzera. Jausitako aberrian Jeiki dadin ausardia Amaitu da dolua, sentimendua Ez behizan zapaldua, altxa behar da Hementxe duzue, nire aurrean Estadio Ciudad de Tudela. Hemen jokatu ohi ditu etxeko partidak Tudelano taldeak, baina aste honetan bertan adierazi zuen taldeko presidenteak zelaia edota Soropila kasu honetan ez zegoela egoera oso onean eta beraz denboraldi amaierako partida hauetan behar bezala egoteko tratamendu bat beharko zuela zelaiak. Hori horrela 70.000 euroko inbertsioa egin du klubak Soropila hobetzeko, baina gaurko partida Tudelano eta Amore eta beren arteko partida ez da zelai honetan jokatuko, baizik eta Clara Campoamor zelaian jokatuko da. Gaurkoan beraz hemendik ikusi beharko dugu zelaia nola dagoen, baina Soropilak egia esan itxura nahiko ona du, badirudi tratamendua ondo doala eta kontuan izan behar da estadio honetan 11.000 ikusle sartzen direla. Ondorioz, Euskal Herri mailan dugun 5. futbol estadiorik handiena da eta Nafarroa garaiko 2. handiena, Sagarren ondoren. Gaur egun Ciudad de Tudela bezala ezagutzen den arren, estadio hau 1979 urtean estreinatu zenean Jose Antonio Elola izenarekin estreinatu zen eta 2012 urtera arte izen hori mantendu zuen. Jose Antonio Elola, Espainiako batzorde olimpikoaren presidentea izan zen, baina hori baino lehenago falangista sutsua, frankismoaren alde borrokatu zuen pertsonaia bat izan zen gerra zibilian eta horren ondorioz memoria legea aplikatuz, estadioari izena aldatzea erabaki zuten udaletxean eta geroztik 2012 urteaz geroztik Ciudad de Tudela bezala ezagutzen da estadioa. Ia 40.000 biztanlerekin, Tutera, Nafarroa garaiko 2. udalerririk populatuena da, baina ez du inoiz lortu bertako talde bat, kasu honetan Tudelano maila profesionaletara eramatea. Amore Beta aldiz, 2 iritsi da 2. mailara, naiz eta aurten Aitor Zulaikaren taldea ez da bilen bereziki fin, eta hortxe dabil sailkapenaren erdialdean. Tudelanoren kasuan aldiz, helburua argia da, berriz ere lehen federaziora itzultzea, eta horretarako gehien laguntzen ari den jokalarien artean Inigo Alaieto nabarmendu daiteke, Nafarra 16 golekin, 2. federazioko 2. taldeko pitxitxia da, eta ea gaurkoan fin dabilen. 20 minutu besterik ez partida hasteko, hementxe duzue Clara Campoamor zelaia. Zelai artifiziala da, bi taldeak oro har zelai naturalean jokatzen dute, ea nola moldatzen diren, baina partida aurretik Aitor Zulaika entrenatzaileak ere esan du, ez dela beste munduko zerbait izango, bi taldeak ere ohituta daudela zelai artifizialeran jokatzera, eta hemen giroa ona da, txaranga ere jarri dute, eta ea nola doan partida.
ez zure. Eso sí, pero bueno. Partida huts eta huts amaitu zen, ez da nere bizitzan ikusi dudan partidarik onena izan, hori argi dago, baina bideoa amaitu aurretik Tudelano taldearen maskota aurkeztu nahiko nizueke, hementxe duzue zuekin batera Tudelin, bera herriberako horburu bat da, eta gaurkoan ez dut ikusi Clara Campoamor zelaian, lanean, ez dakit non ibili den, baina ziur aski horburutxo eta zeinzurinarekin batera ibiliko zen korrika larun batean, eta ospoakizunaren ondoren badakizue ajea dator, beraz gaurkoan ez du ikusi lanean, baina zuei bideoa gustatu bazaizue, elkar banatu, arpietu zaiteztete, eta utzi iruzkinetan, zein den Euskal Herrian bisitatu beharko genuken urrengo txokoa eta zelaia. Gaizki esanak parkatu, eta beti bezala ongi esanak gogoan hartu. Izan untxa.